Punto número 7. Prórroga si procede del plan de normalización del uso del euskera del municipio de Berango hasta el 31 de diciembre del 2025. Bai. Barkatu, Jordana. Zure Bueno, hitza. hirugarrenez, aurkezten zaigu luzapena beraz, Berangoko EH Bilduk minez eta penaz, baina arduraz, euskara erabiltzeko eta sustatzeko planen luzapenaren kontra bozkatuko du. Ikusten baitu ez direla eraginkorrak eta horretaz aparte ez dugu somatu ahaleginik herrian euskararen norabidea zuzentzeko. Gaurkoan, Amets Arzalluzen hitzak gureak egingo ditugu. Euskaldunok eta euskaldun izan nahi dutenek dirudi beti gure burua justifikatu behar dugula. Atera behar baldin badugu gutxiagotasun horretatik eta menperakuntza horretatik, behingoz gure burua gutxiago justifikatu eta konplexurik gabe egin beharko dugu euskara erdigunera ekartzearen pauso hori. Por tercera vez se nos presenta esta prórroga, así que desde EH Bildu Berango, con mucho dolor, con mucha pena, pero por responsabilidad, votaremos en contra de la prórroga de los planes para el uso y promoción del euskera, ya que vemos que no son eficaces y además de ello no hemos visto ningún tipo de esfuerzo para corregir la dirección que está tomando el euskera en nuestro municipio. Hoy hacemos nuestras las palabras de Amets Arzallus, que decía que parece ser que tanto los euskaldunes como aquellas personas que quieren ser euskaldunes siempre se tienen que justificar. Si queremos salir de esa situación de inferioridad y de dependencia de una vez por todas, tendremos que dejar de justificarnos y sin ningún tipo de complejo deberemos avanzar y poner el euskera en el centro. Norbanakoak euskararen alde egin dezake, baina gure udalak egin behar du. Euskal Herrian bizi garen orok elkartzen gaituena euskara baita. Cada cual de manera individual puede trabajar a favor del euskera, pero lo tiene que hacer nuestro ayuntamiento. Toda persona que vive en Euskal Herria tiene algo en común, el euskera. Hau guztiagatik eta berangotarren nahia eta gogoa kontutan hartuta ez ditugu babestuko gaurkoan dakartzazuen akordioak. Argi asko badaukagulako nola zuzendu norabidea. Euskararen arloan ere bat egitea alboko herrietan egiten diren ekintzekin mankomunitatearen barne. Amankomunatuta egon behar dugu. Por todo ello, y teniendo en cuenta el deseo y las ganas de la ciudadanía berangostarra, no vamos a apoyar los acuerdos que se presentan hoy, porque sabemos bien qué dirección tomar. Incluso en el ámbito del euskera tenemos que unirnos a las iniciativas puestas en marcha en los municipios colindantes en el seno de la mancomunidad. Tenemos que estar mancomunados. Eskerrik asko. Eskerrik asko. ¿Alguien tiene algo que decir al respecto? Pues sí, es una verdadera lástima. Y no considero que tengáis que estar justificándoos, ni muchísimo menos todas aquellas personas que deciden y apuestan por hablar y vivir el euskera diariamente. Y bueno, el tema de la mancomunidad lo hablaremos, ¿vale? Porque es una solicitud que ya se hizo en comisión informativa y tendremos que valorar, ¿de acuerdo? Bai, gauza bat, justifikatzearena bai, hemen nik behin baino gehiagotan justifikatu behar izan ditut nire hitzak euskaraz. Baina norekin? Behin eta berriro. Ni, gurekin. Ez dut esan, beste gauza erraberik. Osea, daramatzat ia legislatura osoa urte t'erdi hau Bai. berdina. Ez dago, ez dut esan, ez dakit, gauza desberdinik edo harrigarriarik, bale? Bale. Lo de justificar mis palabras, sí. Yo siempre he tenido que justificar mis palabras en euskera. Llevo más de año y medio diciendo lo mismo. Vale. Pasaríamos a votar, ¿de acuerdo? Votos a favor de la prórroga del plan de normalización del euskera del municipio de Berango hasta el 31 de diciembre de 2025. Votos en contra. Abstenciones.